Badira zakila duten neskak eta bulba duten mutilak. Horixe da Krisalis Euskal Herriaren azkeneko kanpaina eta honi buruz hitz egitera heldu zaizkigu gaurkoan Xaloara, Edurne Kots eta Mikel Joaniz, Krisalis Euskal Herriako kideak, arratsaldeon eta ongi etorriak. Arratsaldeon bai. Eskerrik asko berriz ere Edurne hemen egoteagatik eta ongi etorria Mikel. Mila esker. Komentatu dugu izen luzeagoa badu kanpaina honek, baina azken egunetan aurkeztu zuen kanpaina da eta sare sozialetan polemika pixkat sortu duena, ezta? Zer gertatu da Facebookekin zehazki eta gainera uste dut atzo berriren bat egon zela, ez, honen inguruan. Ez dakit zeinek hasi nahi duen. Bai, gertatu dana azkenean izan da, Facebookek nolabaiteko muga batzuk jartzen ditula eskegitzeko irudiak eta hor baditu bere arauak eta nonbait biluzik azaltzen diren irudiak ezin dira publikatu bai. Eta horregatik uste dugu, ez digu, guri Facebookek ez digu arrazoi zehatza zein izan den eman ez, eta pentsatzen dugu horregatik dela. Dena den, presio sozial hain handia izan da, gure kanpainarekiko atxikimendua hain handia izan da bi egunetan, Facebookek atzo gauean jakinarazi zigula atzera egiten zuela bere erabakian. Zentsura atzera bota du orduan. Zentsura atzera, bai hori da. Eta kartela den bezalakoa ikus dezakegu, ezta? Hori da. Zein zen... Bidena bar esan, horren ondorioz, ez sare sozialetan gertatutakoaren ondorioz, baina martxan iragarkia Iruñeko markesinetan eta jarri zen momentutik, nik uste dut jendearen ahotan jarri zela iragarkia, pilpilean jarri zen eztabaida eta itxuraz izan da jende bat, nik pentsatzen dut ez dela gure gizartearen isla, baina hori izan da jende kopuru bat ibili dela markesinaren batean edo hormaren batean bere deseadostasuna edo adierazten. Guretzako, nik pertsonalki atxekabez ikusi nituen pintaketa horiek, baina aldi berean, gero erreflexio pixko bat egin eta gero, esan dezakezuna da, hori pertsona batzuk horrela pentsatzen dutela, niretzako hori bortizkeria da. Izan ere, gauzak horrelako erantzuna jasotzea salatuz ados ez zaudela markesina batean agertzen den iragarki batekin, ez da bidezkoa. Eta espero dut gehiago ez gertatzea. Baina horrekin lortu dena da eztabaida areagotzea eta zabaltzea gehiago. Beti gertatzen den efektua da hori, ez? Azkenean gaur goizean, badezpada azalduko dugu ez dakienarentzat, pintada batzuk agertu direla bai markesinetan eta baita Iruñeko horma batzutan, ezta? Horma batzuetan, bai. Dirudienez, ados ez dagoen edo ulertzen ez duen edo ez jakintasun handia duen norbaitek margotuak, ezta? Bai, gainera hori, hain zuzen ere kanpaina horren helburua hori da, transexualitate egoeran dauden aurren egoera jakinaraztea, zergatik eta zertarako ulermen hori ekartzeko, bai. Askotan gauzak ez ditugulako onartzen, ezagutzen ez ditugulako. Ezagutzaren bitartez pentsatzen dugu ulermena etor daitekela eta ulermenaren ondotik etor daiteke onarpena, ez? Eta hain zuzen ere hori da gure aurrek behar dutena, ez? Onarpena. Lehen aipatzen genuen elkarrizketan aurkezpenean hasi gara kartelaren leloarekin, baina leloa pixka bat luzeago ere bada, ez? Badira zakila duten neskak eta bulba duten mutilak, horrelaxe da, hitz egin beharra daukagu, beraien zoriontasuna zure esku ere badago, ezta? Ez da bakarrik Krisaliseko familien edo aurren kontua, baizik eta gizarte osoa dena, ez? Bai, hala da, azken finean, gizartean dagoen egoera errealitate normala da, ez? Ez da kopuru handia, jakina, baina kopuru horrek jende kopuru horrek, pertsona kopuru horrek badu eskubidea edonor
bezala bizitzeko bere eskubide guztiekin eta bere inolako arazorik gabe, ez? Alde horretatik lanean ari gara, hori bezala zabaltzeko instituzioekin lanean ari gara eta gure inguruan gutxienez hori normalizatzen, ez? Gure inguruarekin pakean gaude, lasai gaude, ikusten dugulako normalidadez hartzen ari dela, baina hori ez da aski eta zabalpena izan behar da hori baino gehiago, ez, handiagoa. Eta hori dela kausa, pentsatu dugu iragarki honek lagundu dezakela gure egoeran dauden beste familia batzuk ausardia izan dezaten urrats hori emateko, ez? Honen arira pintada hauek agertu aurretik, atzo edo aurreko egunean, agertu zen nolabaiteko iniziatiba bat sare sozialetara, norberaren sare sozialetara, selfie bat egiteko, ez? Kartela atzean daukagula, selfie bat egin eta gure sarera igotzeko iniziatiba, ez da? Kopuruak ez dakizkigu, sare sozialak oso zabalak direlako eta norberaren Facebookera adibidez igota ezin da kontrolatu, ez? Baina jende asko badabil, ez? Hori egiten. Bai, eta txikimendu asko jasotzen ari gara, bai Zazairolen bitartez, telefonoz, pertsonalki, gizarte gehiengo zabal batek txikimendua luzatu digu, hori horrela da. Egon dira pintada puntual pare bat eta ematen du bomba handia jaso duela hori, baina gutxieneko gauza bat izan da oso puntuala, izan dira bi pintada eta listo, eta markesina batean gurutze bat azaldu da gaur goizean pintauta, eta listo, baina gero milaka atxikimendu mezu jaso ditugu eta horrek erakusten du bide honean gaudela, ez? Pentsatzen dugu oso lagungarria dela, gainera helburuetako bat hori da, ez? Honetaz hitz egitea, moazin hitz egitea, honetaz. Orain arte izan dalako tabu gaia, orain arte ume hauek ezeztatuak izan direlako, eta ume hauek izugarri sufritu dute orain arte. Eta nahikoa da, ez? Mahai gainean jartzea errealitate hau. Medioek ere badugu horretan ardura bat, ez? Eta kasu aislatu horietaz, ez jakintasun handia duten pertsona horien kasuetaz, gehiagirik ere, bonbo gehiagirik ez ematea, ez da? Ez du merezi, ez gutxiengo badalako. Baien eskubidea dakaten nahi dutena egiteko, baina seguro gaude, lehen esan dizuan bezala, ez dela gure gizartearen isla, inondikan ere, eta gehiago izan da jaso dugun babesa, txikikeri horiek baino. Nik txikikeri bezala hartuko ditut azken finean. Osongi. Bai. Krisalis Euskal Herria 2015ean sortu zen, 8 familia uste dut sortu zenutela, Mikel, zu ere antzinelako, ez da? Bai, nola izan ziren hasiera horiek? Bai, horrela suertatu zen, ez? Tartean hor geunden, eta bai, hasiera batean, guk ezagutzen genuen Krisalis estatu mailan zegoen elkartea, ez? Duela 4 urte sortutako elkarte izan zen hura. Berari esker, egia esatearren guk interneten eta begiratuta eduki genuen haien berri, eta hain justu urtean bitan egiten diren topaketa batzuetan, hor estatu mailan diren gu bezalako beste familiekin elkartu ginen, eta ezagutu genuen elkar Gipuzkoako eta Nafarroako elkartu ginen beste familiekin. Horren ondorioz, konturatu ginen, Krisalis estatu mailan egiten ari zen lana oso importantea zela eta garrantzitsua gure alabarentzako, nire kasuan, baina aldi berean autonomi guztiak eskumen berdinak ez zituztela ikusita, berehala pentsatu genuen beste Krisalis bat gure lurraldeko eratzea, sortzea garrantzitsua zela, ez? Eta, zuk diozun moduan, duela 2 urte laster beteko dira, martxoaren 8an,
sortu genuen orduan geunden 8 familiekin, baina horrekin 2 urtetan hitzaldiak direla, komunikabideak direla, gobernu aldaketa dela aldi berean, hori ere esan beharra dago, martxa bizian ari gara eta orain 40 familia gara oro har, ez? Gutxi gora bera, badira batzuk sartzeko... 40ra 2 urtetan, ez da gutxi, ez? Bai, ez da gutxi. Eta hori zergatik, lehen esan dizuan moduan, hitzaldiak direla eta hor agertzen den jendeak entzuten du, jakiten du, badirela familia batzuk, beren kontakizuna dela berbera bizitzen ari direnarekin, eta orduan urrats hori ematera ausartzen dira. Hori da, azkenean ezagutzaren ondorioz etortzen dira, gainontzeko familiak. Eta nik uste dut ondorioa hori izan dela, elkartearen egituraren helburua da bereziki hori zabaltzea eta laguntzea hor bildurrez edo ezjakintasunez dauden familiei laguntzeko. Krisalis azkenean sortu zen behar bati aurre egiteko, edo ardura hori hartzeko, gobernuak ardura hori hartzen du? Uste duzue gobernu aldaketa horre herrian harrapatu zaituzte, ez? Baina instituzioak beti datoz atzetik, ez? Alor guztietan. Baina, atzetik azkar etorri da aldaketa. Gobernu aldaketarekin suerte handia izan dugu, eta jarrera oso ona izan dugu, hierekiko. Gure gabeziak zeintzu diren jakin izan nahi izan dute, haiekin hainbat bilera egin ditu eta hainbat lorpen ere egin ditugu, ez? Hain zuzen ere, iazko lorpen handienetako bat izan zen, eskoletan protokoloa martxan jartzeko protokoloa edo, bai, eta jada iaz 10 kasu antzeman ziren, eta 10 kasu horietan protokoloa martxan jarri zen. Protokolo horretan gainera hori ez, irakaslegoa formatu, gurasoak eta ziklo horretako familiak formatzen ditu, eta ikasgela ume hori dagoen ikasgelako laguntxoak ere nolabait formatu egiten ditu, ez? Pixkanaka, formazio hori, jakintza hori iristen ari da. Formazio, barkatu bai. Bai, ez bakarrik aipatzea importantea dela hori bereziki, hain zuzen ere, familia horiek behar dutera momentu horretan urratsa edo agerian jarri nahi dutenean, eskolan jarri nahi dutenean, beren seme edo alabaren berri eman nahi dutenean, babes hori behar dute. Orduan, profesional baten alboan izatea, horrek laguntzen du ikaragarri. Gure kasuan, guk egin behar izan genuen oso modu etxeko moduan, autodidaktan edo, eta ez genuen inoren laguntzarik euki. Babesa gurasoena, irakaslegoena, ikastola jarri zen gure alde berehala eta laguntzeko prest, baina bitartekorik ez zegoen, eta orain horri esker askoz ere errezagoa da, inork laguntza nahi badu, profesionalak eta baditugu, eta hori da gakoa azkenean. Horretatik, babesa bai, baina informazioa ere behar dela eta jakintza, ez, azkenean. Dudarik gabe. Oso ongi. Behar hauei aurre egiteko, protokolo hori badago martxan, baina orain aktibatzen denean da eskola horietan kasuren bat dagoenean, transexualitate urgentziazko kasuetan da. Bestela ez, esan nahi dut, informazioa bestela ez da ematen, ez dago... Oraingoz ez, hori izango litzake idealena, ez? Informazio hau ikasgela guztietara iristea, eta bai gurasok, bai irakasleak eta bai ikasgelako kideak ere, ez, umeak, informazio hori nolabait jasotzea, ez? Guk beti esaten dugu, guri irakutsi digute, gorputze genital maskulinoak dituen gorputza edo pertsona mutila dela, eta emakumea genitalak ditunak neska dena, eta hortik ez dago besterik. Eta orain horri buelta ematen ari gatzaio, ume hauek erakusten ari digute, realitate hori, bi figura horiek, binarismo hori ez duela
ez dela horrela, ez dela reala, ez? Eta hori jakitea eta jakinaraztea oso garrantzitsua da. Bestela, transexualitatea goeran dagoen ume bat, baztertua sentitu daiteke, eta oso gaizki pasa dezake eskola batean. Gero bestetik, osasun alorrean ere, hor badago lan handia egiteko, ezta? Eta, hor behar bada mantsoago goaz. Hezkuntza alorrean gauzak bere abiadura hartzen ari dira, guk espero baino hobeki, ezta? Baina osasun alorrean, hor badira inbeste gauzatxo hobetzeko oraindik daudenak, gehien bat despatologizatu beharko zerbitzua, dagoen zerbitzua, despatologizatu beharko litzatekela, hori da lehenengo gauza nahiko genukena. Izan ere, legea aitzindaria izan zen, transexualidadearen legea indarrean jarri zenean, estatu mailan nik uste dut izan zela lehenbizikoa. Baina, eta, Nafarroan 2009an. 2009ko urtekoa da legea, baina garatu gabe egon da, eta orduko gobernuak egin zuen gauza bakarra izan zen, osasun alorrean zerbitzu bat jarri, baina... Erabat patologizantea, unati izenekoa, transexualak hartatzeko, baina bereziki gainera pentsatuta segurazki helduak diren transexualak, ez? Orduan, karo, aurrak iristen hasi zirenean, orduan, konturatzen ari gara, zerbitzu hori ez dela egokiena gure aurrei hartatzeko, ez, edo laguntzeko. Horretan ari gara lanean, eta esan bezala, mantsogoaz, baina nik uste dut emaitzak ikusiko ditugu aurten. Bai, txikiak poliki-poliki. Aurten, bai. Realitatea aldatzen doa eta hankamotz geratu gara, ez? Atzean geratu gara, beraz. Eta ezinbestean ikuste dut aurrera egingo dugu eta lortuko ditugu, espero ditugun helburuak, bai. 2 urtetan dagoeneko lan handia egin duzue, ezta? Krisalis jende askok ezagutzen du dagoeneko. Guk ere aukera izan dugu zuei esker hemen gauza gehiago ikasteko, beraz hori ere eskertzen dizuegu. Ederki. Eskerrik asko, Mikel eta Edurne, zorte hon kanpaina berri honekin barkatu. Bai, aipatu nahi duzula. Aipatu soilik, kanpaina honekin batera, webgune berri bat estrenatu dugula, Krisalis Euskal Herriako kideok. Eta, webgune horretan gure helburua da, sortu dugun material didaktikoa edonoren esku egotea, eta hortxe daka jeisteko, edo material audiovisuala, informazio pilo bat dago, edonorentzako eskuragarri, eta, webgune berria da krisaliseuskal-herria.eus. Krisalis EH edo Euskal Herria idatzita? Barkatu hori da, EH. Krisalis EH. Hori da, Krisalis da CHR-Y-koa, bielerekin, EH.eus. Erresa da aurkitzen, ez? Google sartu eta hoxe da. Oso ongi, mila esker berriz ere, eta beste bat arte. Eskerrik asko.